Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan Anizera etorri gara eta lehenbiziko atalean Aitor Azkaretek alde batetik Azitiko Zi elkarteak antolatu duen bazken aldikatze ikastaroaz solastuko zaigu eta gero baita ere esne sektorearen inguruan balorazio bat egin digu, baita ere pasadan larun bateko Elizondoko manifestaldia nola joan zen ere eta Anizetik Mugaerera salto egin. Bertan, Gabriel Salaberrik, Nafarroko Gobernuak duen Mugaireko Pistifaktorian, zertan dabiltzan azalduko digu, ze asmo dituzten, eta azkenik saioari amaiera emateko, Aroz Berrira joan, eta Jesus Urrutiak zenbait nekazaritzako tresneri azalduko dizkigu. Lehenbiziko atal honetan Anizera etorri gara eta nire ondoan Aitor Azkarete dut eta berarekin bi gaien inguruan solastuko gara. Hasteko Aitor, badakigu ja, prentsan ere zabaldu da, apirilaren 29 okerez baldiman nago, ikastaro interesgarri bat antolatu duzuez, Azitiko Zi elkarteak. Bazken aldizkatze ikastaroa, eta pixka bat aprotxatuko dugu, Ur eta Lur saio honetan ikusentzulei azaltzeko zertan joanen den ikastaro hori, ez? Ez dakit konkretuki zeineri zuzendua dago eta zertan datza pixka bat ikastaroa. Zuzendu gehien bada, ozein tortzen alda, ez? Baina gehien bat nekazari dituztena, batez ere animalia dituztena, igual da ardie, behorrak, nola behiak, ez? Gu behiatugu, ordean gu behiekin egiten dugune da, aldizkatze, bazken aldizkatzea, ez? Hau da, zertan oinarritzen da, egun bakotxean, hau da, behiak kanporatratzen dugunean, egun bakotxean jartzen digu zati bet, lur zati bet, ez? Belai zati bet. Behiako jaten du, eta, oberen egiten da hoi etxi eta ondokoan bertze puske baiarri, ez? Eta hau dena egiten da, pastor elektrikoakin edo, zinte xuri betekin ematen duen elektrizia eta behiak ez dire pasatzen, ez? Eta helburue izaten da, behiak alik eta hobekien aprobetxatzea baden bazka, ez? Egie da, behiak gure gise, jaten dute gustatzen zaiena, baina zuk ez dutzen duzunean, gu bezala gozia badenean edo jai aten dute dena, ez? Eta bizketa helburu da alik eta belar gehiena jatea zeren hemen. Eta, gure eskualdean ez da bakarrik belar mota bat sortzen, hemen ez dugu eriten, hemen normalean bazka naturalkia hemen atratzen da, eta diversifikazioa guri ere garrantzitsu ditzen zaiko, zen azken finean belar bakotxak aportatzen du gauz ezberdina behiai, ez? Hori da, eta askotan sumatzen da, ez? Bazka pixo luzea delikan da belagai handia delikan, azten dire dana zanpatzen eta ez da aprobetxatzen, ez? Hori da. Hori da, gu hemen ez dut aipetu, baina erran behar gu ez garela honetan aditu, gu ere ikesten gara, hau azkenean urteetan ikesten den gauz beda, eta oino badugu hauniz ikesteko, ez? Eta hori da, zuk aipetzizun bezala, hemen haunizek, eta sortzea dute, belai haundituztela, eta egierran, belarra haunditzen daien neurrien, hauniz zapatzen da, behiak egiten den tokien ere ez duen giaten, etzaten da, eta hauniz ondatzen da, ez? Eta horrengatik nik uste dut, nahiko garrantzitsua da, partzela edo txikiagokoakin, bakarri badu belara, egunero aldatu behar dela. Edo, bi eguntik ere aldatu daiteke, edo 3 eguntik ere bai, ez? Baina, benpin badu zentzua horrek, poliki belarra hobeki aprobetxatzen gateko. Adibide bezala ez ikusten dugu gure gibelkaldean dauden esneko behiok zuenak dire, jauregiakoa dire, ikuilu hemen aurrean ikusten dugu, eta suertea da ez, azkenean ikuilu batek zuek ere ekologikoan aitzen zaretenak behar duzue belagaiak izan, eta guraldia laguna den likan bereziki aprobetxatu ez naturak ematen duen hori. Hemen egiten dena da normalean, udaberri aldera atratzen da belarra, eta ordena hasten gara behiak atratzen kanpora. Orden, normalean hemen azaroa bitertian izeten da belarra, ez beti, ez? Segun ere gero uri egiten duen, denboran menpe gaude azken finean, ez? Eta horren arabera gaten gara, partzeloi egiten. Normalean bazka gehiago tortzen direan, kisago dire, bazka gehiago delakoz, eta gero ja udaldera, apatzen digu partzela handia, ez? Baina, gai honen inguruen bada informazio pileka, teknika ezberdinek, eta gu batekin tabertzeakin egon, ez eta gauz bete tabertze lehituz, saiatzen gara, gure modure edo gure egoerara egokitzen, ez? Baina, horren nahi dut, hau ez dela, oberena, baizik, eta, pausuek dire, ez? Ze ordutegia izanen du, apirilaren 29an, larun bata, ikastaroaren ordutegia? Goizean izinde 10:00 hasiko gara eta eguerdi artea.
Eta hori da, bueno, helburu da, pues, kezka baduena pixke nola egin, pues bueno, elkarrekin nik uste ikesiko dugule, ez dutara nahi, gu bakarri badakigule, baizik eta nik uste dene badugule zerbait erteko, eta garrantzitsu da, pues hori da, sektorian dagona agertzea, eta denen artean edo olako zer edo ikesi iten aldugu, ez? Zuek emango duzu ikastora, zuek pixo bat gidatuko duzu itzaldia? Bai, oide, guk gidatuko dugu, baina horrek ez du erran nahi, aipetzen nuen bezala, denek badugule zer erteko eta ikesteko ere baiz, eta erakusteko. Orden, pues, bueno, animetu jendeat hortzera, baina, bueno, bakotxa bere ideiekin eta guk ere, pues, errain dugu, zertaz uste dugu nola imar dela, edo, bueno, baina badiela bertze aukerak ere bai. Izena ematea beharrezkoa da, gomendatzen da, zein telefona ditu ezakete? Bai, edo, bueno, aldatetik edo gurekin harremanetan jarri, edo azitiko zi badu bere e-maila, eta arat bidaliz gero, egierren ez horretzen zein den e-maila, baina, bueno, arat idatziz gero, edo berta guri erranez gero, pues, nahikoa da, bai. Azitik, hozi elkarte azken aldean, bueno, bultzatzen izarete asko sektorea, ez? Helburu hori da, ez? Behar den hori gehiago ikasi eta dagoeneri utzi eta hobetzen joan, ez? Bai, hori da, bueno, azitik hozien helburu hori da, pixkete inguruaren edo eskualderen garapena, eta, bueno, zenbait gauzai gara egiten egia da, batez ere lemizko sektorearekin loturik, eta, bueno, horietatik bat da hau, baina, bueno, egierran, hori da, agroekologiako eskola edo herritarra sortu de, eta bueno, nik uste dut azken finean sektorian gaudenok zer badugu errateko eta erakusteko, ez? Beti kanpotik hartzen ditugu irakasleak eta ematen dugu baino gehiago dakitela eta honitzetan, pues bueno, guk ere badugu zer erteko eta bertze erakusteko eta guri ere beraiek erakusteko, ez? Orduan, pues nik uste informazio transferentzia edo nahiko garrantzitsu dela, ez? Agroekologia eskola herritarra aipatu duzuela, bueno, esan oso berexia izan da, aurrera pausu garrantzitsua, eta zuek hor hasiera-hasieratik bai hain duzue antolamentu bat, pixka bat urtean zehar, behintzat markatu, ez, ikastaro konkretu batzuk, eta egia esan, bueno, behar bat bada eskualdean, eta zuek poiki saiatzen zarete, gauzari garrantzitsuenak asetzen, ez? Bai, indena da, bueno, goiti beiti, hemen iten ziren ikastaro guztien nola paitere edo elkartu eta eman itxura bat, ez? Gero bat obertze berriek badire hori ere egie da, baina, bueno, pixke goiti beti nahizena zen, olako uniformidade bat edo, kartel batean agertu zedile dena, eta jendea jakin dezala, pues, egiten den, eta zaukera badiren, ez? Eta, bueno, goiti beti hori dein dena, ez? Eta, bueno, ikusten da, azkenekoak indirenak orai arte, bueno, nahiko arrakasta politi zen dutela, ez? Bai azien egune izena lekauzen, jako errekondutori zen, eta, bueno, nik uste jendea desente agertu zela, eta, bueno, gauzoiek onak dire zen ikusten da jendea baduela kezka eta nahi duela zerbait ikesi ere baiz, eta gero sagardo daztaketa ere ongi egon zen, beraz, pues, bueno, ikusten da pues, indiren ikastaroak ongi daztela, eta, bueno, guretzat ere pozgarria da, zen olako lana intonduan, ez, gero jendea etortzen bada, pues, hori de nik uste garrantzitsuena bai. Garbi da ez, azkenean, bueno, bastan bereziki, nekazaritza eta biltzantzari loturiko baiara dugu, eta horren hildotik jarraitu ez pixka bat, badakigu, bueno, azken hilabeteotan den buia, Soriako makro ikuilu haundi hori, horren aurrean, bueno, gehiengoak kontran dago, eta horren adierazle, bueno, pasadan larun batean egin zen manifestaldia, ez? Pixka bat, jendeak, sektorean bizizaretenak eta herritarrak orokorki badanak esku bat bota zuten bertan hartzekin, eta beharrezkoa zen, ez? Pixka bat kalera ateri eta jendeak ikus dezala zein den herritarren ikuspuntua, ez? Hoi zen, gure helburu asmentatik hoi zen, ez? Normalean, sektorian gabiltzanok edo, nire garaian indire manifestaldiek ere, baina nahiko eskaxa gailtzen ziren, zen azken finean sektorea dagon bezala, ez? Beti tegutiago gara, eta jendea, igual ez du olako gogoik edo kanpora atratzeko, zeren ja pixkete herria dago, eta gero garaian arabera ere bai, asti guti dauke, eta hoi ez. Orden, gure helburu zen bai sektorea mobilizatu, baina baita ere konsumitzaile. Azkenean, badugu zerbait erteko, azkenean dena konsumitzen dugu, ez? Eta, bueno, gure nahi ginen zen, bai Danonen afera eta bai Soriako afera hau,
pues, ez atratzia doainik, ez? Azken finean beraiek egiten alduten nahi dutena, ez? Eta guna egin unezen, nola baitere gizartea sensibilizatu, ez? Adibidez Frantzien, hemen itzaldi beti intzenean eta torri zenean Mikel Iribarren, beraien lortu zuten Frantzien 1000 behiko ustiapen gelditzea, eta eta gizartea gelditu zen. Hau da, azken finean ustiapen horrek saldu behar izaten dura esnea Belgikara, ez? Frantziako gizarteak ez du nahi olako granja handietako esnerik, ez? Beraz, kusten da hor nola baitere lortu dutela sensibilizatzea gizarteaz. Gure helburu ez gara horren urrun aiatuko, baina benpin eskualde mailan eta kusirik hemen denek badugu larremana lemizko sektoriakin. Azkenean ez du nahi lanien nahi dela, baizik eta zeharka ere badire lanpostuek eta edo guratxok edo aitetxi eta amatxi, ez? Beraz, nik uste hemen eskualdean bai dago jendia sensibilizatu eta hoi ikusi da, ez? Egineko manifestaldien, ez? Orden, nik uste pausuet izan dela batez ere gizarteari helerazi diogule badugula arazo bat eta arazo ez dela bakarri lemizko sektorian, baizik eta gizarte osoarena, ez? Eta, alde batetik hor zuk aipatu bezala hor ditugu Nafarroan 7 ustiatekin nahi zituztenak itxi dan honek esne ezielako biltzen, badirudi moldatu dela Kaikuri esker eta bere maite eta bizitzen dute lan horretan jarraituko dute zorionez, eta Soriako ikuio handi horren sortzaileak edo pixo bultzatzen ari direnak, Nafarrokoa dira konkretuki, ez? Okerrez baldin banago? Hoi da, eta, beraiek jaba dute Karparrosoen animeleko beitegi bet, ez? Eta orai, kusirik horre baduela, ez dakit, zen neurriko exidua edo baduen, eta nahi dute zer, Soriani nolakoa, baina, bortzaldiz edo handiago, ez? Eta, ikusten dena da, deslokalizazio ematen nahi dela, ez? Mendealdean azkean gu sobran gaude, zen gu behinirezin izango dugu kompetitu prezioan, eta prezio da nahi dutena, beraz, han ekoiztuko da esnia, ez? Eta hemen azkenean poliki estenga marko dute, ez? Eta gero horre bali badu exitua, gauzoko azkenean kopiatzen dire, erran dute ez bakarrik esne sektorian, oiluekin, edo behietan aragiekin, edo azkenean 4 edo 5 gelditiko dire denei zerbitzetzeko, ez? Beraz, ez bakarrik gure eskualdean baizik eta mendealde guztien sobran gelditiko gara. Gizartea aipatu duzu, egia esan, lehen ikusten zen, lehen sektorea, edo, esneko behiekin ibiltzen zinetenak, zinetela lagunak, bizilagunak, baina bakoitza bere bizia egiten zuela. Gaur da momentua, iruditzen zen niri, gizartea, konsumitzaia kontzientziatu dela, eta garbi ikusten da, gure zati bat zaretela azkenean, ez? Gure paraje zoragarri hauek, zaindu nahi baldin baditugu bertako produktuak jan, dana pixoat ematen du buelta ematen ari zaiola, leheno ekologikoekin gertatzen zen bezala, hasieran ekologikoa urruneko gauza bat ikusten zen, jendea ezen kontzientziatua eta momentuan jendea oso garbi du ekoizpen ekologikoko produktuak onuragarriena dienak, eta ikusten da ez, pixka bat sektorea txikitzen ari da, baina behar bada gizartea edo konsumitzailea indartzen ari da esku bat botatzeko eta danak bat egiteko, ez? Hemen, gu hitzaldi batean batek aipatzen zuen bezala, metaforikoki, azkenean landaremu eta hiriek bi gorputz bakarra da, nahiz eta bi zen, gorputz bakarra, eta gorputzean zati beteri bali mago bertzeare hiri dago, ez? Beraz, hemen kusten bada gainbera, nik uste gizarte osoak nabaritu behar duen, ez? Eta gero ere, kontutan hartu behar dugu, olako ere muetan, eta lemizko sektoria momentuen bizirik irauten duen bizertean, zenbait honun egiten diola gizarteari, ez bakarrik lanpostu etzu direla, ez? Baizik eta gero ere, azken finean guk, sozialki herrietan bizi gara, herrie mantentzeko aukera ematen dugu, gero hemengo kultura mantentzen da herrietan bizirik, eta gero inguru ere zaintzen laguntzen dugu. Ez gara bakarra zaintzen dugune, baina gara parte bat, non ingurue gure behi esker, gure ardi esker, edo gure manejoari esker mantentzen direnak, ez? Eta hori nik uste gizarteak argi duki behar du, bertzea hemen, azkeneko bola dunten, turismoare heldu da, eta turismoa etortzen da, holako paraje zoragarriak badirelako, ez? Eta, hoi ez bakarri nekazai esker, baina bai laguntzen dugu gure parajeak holako zainduek egotia, ez? Behar bada, administraziotik beharko zen gehiago lagundu, ez? Dirutzak joan beharrean, betiko terreno asko, lursaia handia, terrateniento idari biali beharrean, gehiago bultzatu txikia eta mantendu dezala ekoizpen hori eta bere bizimodu, ez? Hoi da gu behin eta berriz aipetzen dugun, ez? Bakarra, nik uste dut, maila horietan, interesa handiek edo lobia handiek eta zailtzen duzte
pak edo ez, hortan pues diru laguntza alde batera edo bertzera bideratzen, ez. Orden bai, guk hori eskatzen dugu normalian izango zen, eta nik uste gizarteak ere berak eskatzen duela, ez. Etxalde txiki mantendu alizateko, bueno, adibide da Suitza, ez. Hor animali gutxikin bizi dire eta soldata duinekin, eta horrek zerra nahi du, azken finean belaunaldi aldaketat eman daitekela. Hemen aldiz, belaunaldi aldaketa gostatzen da, ez? Guratxok ere ez duten nahi bere seme alabindeko lehenbizko sektoria. Orden zerbait ere aldatu hartu, ez bakarrik gizartea, baizik eta gero da, lanpostu duin bat izatea. Azken finean, nik uste gazten baten nahi balin badu unten segitu, pues bi aldiz pentsatu hartu, eta balin bada soldata duin batekin, eta asteguretan egun bebederen libretu, eta ordu betzukin lan inez gero, nik uste erakargarria bihur daiteke, eta iparraldean hemen gutire, hainbertze gaztek eta ilusioa dute lehenbizko sektoria laniteko, ez? Horrelaxe, ikusi duzu, Aitor Azkarete gurekin, bera mutila gaztea oraindikan, sektorean bizi dena, beraiek nahi arrebek anitzen bizitzea erabaki zuten, anitzen lan egitea, beraien ustiategian, beraien gaznategian, eta, esan dako ez pixka bat aberria lehenguneko manifestaldi honek ere izaten den pixka bat trampolina guztiok bat egiteko eta borrokatzeko danon alde. Eskerrik asko Aitor, da, ondo segi. Eskar mila eta nahi zuen hartio. Esan bezala Mugairera etorri gara eta Nafarroak duen Pistifaktorian gaude, nirekin Gabriel Salaberri, eta Gabriel, ikusten dugu oraintxe bertan euria heldu zaigu, baina nola hasi duzue 2017 urtea, udaberrian sartuak, apirila nola zebiltzate? Oai hasi berri gara, abenduan hasi ginen arrontzeak entzen, izoki emiari, eta kruziak iten, eta oai momentunten gaude gehiena sortuek, ondarreko emian arrontzeak faltatu sortzeko, eta eunte iruetan oita marba mile hola izango dugu sortu berriak. Sortu berriak hemen barren indire, izokin txiki horiek, pasatuko ara barrura eta jarraitzen duan, solasean? Erki. Gabriel jarraitzen dugu hemen Pistifaktorian barrenin, eta pixko bat jendeak jakiteko Nafarroko gobernuak Mugairen hemen du Pistifaktoria bat, eta ze helburuekin, zertarako zaudete zuek hemen, zein da bere bilatzen den helburua? Hemengo helburua da izokien asuntuan naturalki reproduzitzen den izoki laguntzegat bezala. Hemen garantizitzen dugu eunte berroita marba mile izokikume, hemengo bidasoako errekatxipietara dazinak, hoi edena repoblatu, eta pixkot poblaziona naturalki laguntzia ertoko moduen. Eta hori, azkenean urteko adreia bat horretan, ez? Lehen ari ginen solasen gubilek, berrogei bat urteia lanin hemen zaudela, ez, Gabriel? Bai, urriroan inetut berroi urte, bai, hemen lanian. Ezagit, berrogei urte hauetan askoa da, ezagit, hasierako oraingoak lan egiteko modua. Haunditz aldatu. Lan egiteko modue, gero teknika berriek etorri dire, leheno jatera dene eskuz maten ginen, guai usteu zen bezala kaja automatikoa jartzen tigu, eta oso errexao, tranquilao eta aixao ikesteute kajakin eskuz baino. Eta gero horrekin, binaharkoan, iten da bitxoa naiz berez basa o salvaje izetia, guri kontakto gutxio dauke, eta erduen basao atetzen dire, eta bere bizi hola emain dute, basa. Erduen beti komedor automatikoakin, beti gurekin kontakto gutxio dakate. Lehen aipatu duzuia eunda berroita marmila bat arraultzeia izokinei aterik. Ezagit zenbat izokin eme izan dituzuen bertan? Aurtengo sasoian intugu 26 izoki. 26 horitik batzuk ziren neguat itxasuan eonak, eta bertze gainakoak gehienak 2 negu itxasuan eonak. Oiek, numero bakotxak zematen dazkun, negu beti eonak, oie die txipiek, oie 2 kilo haundienak izaten dire, oie maten dazkitzu 3.000 lau haundiena.
eta gero bi negu itxasuan egoneko haiek, hoi ematen dazkute 6-7 miletik 10.000 biztertian bakotxak. Gero izokin hauek erreketaraia botatzeko eta ze sasoia izanen zen, noiz izango zen? Bai, hoko hai dire ikesten, jaten, ja batzuk baitu kanporateiak ere, hoi ja badakite jaten, eta erduen, ekaina arte, hola idukitzen dugu, ekaina San Fermin inguru horte arte. Hor ja, aleta txiki bet, puzten gaineko erseten zaiona adiposa, hoi mozten digu, eta ja botzen dugu errekatara. Bidasoa eta afluentea bidasoanak. Eta gero hoietik, puskatxo bat, hoite 10.000 inguru hortan, gelditzen dugu urriru arte. Eta urriruan, sartzen dio mikrotxipe bat, zuhurreko esurrian. Badugu katxarro bat espeziala, eta arekin ja sartzen dio mikrotxipare. Eta hor bukatzen dugu arteko modue kanpaina. Ez balitz zu egiten duzuen lana hemen Pistifaktoria honetan, ez aite errekaktan nola izanen ziren? Hombre, beti gutio izango zen. Hemengoa repoblaziona, atetzen dugu gero itxasotik bueltan tortzen diena, dazkagu numeroak 5-6 eunekoa. Eta gero, karo, naturalki sortzen den erreka ez dugu kontrolatpe izaten al. Ez dugu markatzen al, eta, pero hemengoa 5-6 inguru hortan ibiltzen gara eunekoa, eunetik 5-6 bueltan. Bai, hemen ikusten ditugu, piztina txikiotan, izokin txikiak, ze behar dute? Ikusten alde batetik ura dutela, ez? Denbora guztien korrente batean. Bai, lehenbizien arroltzeak behar du ilunpetan iduki eta ur oso geldia. Suabea eta ez daintzen muitu. Alik eta bi begiek ahertu arte. Gero, ja bi begiek ahertzen dieli, ja muitzen altuzu, tolota balima dire kendu, eta garbitu, desinfestatu, eta den egiten dugu. Eta gero, 500 gradutara arrimetzen dien bezala, iten dugu eme bako txan, izokiek, o arroltzeak barkatu, aska bako txan patu. Erduen sortzen dire, eta hoi bat egun sortzen dire, onako xako txiki betekin, xako bitelino erten zaiona. Horrekin bizi dire hoi bat egun, eta gero ja hasten gara ja kajakin irinetik. Gero handituz bezala, hoi dire biharna neurrien, pentsu biharna neurrien, irinetik pasatzen gara hortara, eta gero beure gorputze handio hartzian, iten da pentsuen kalibriare handi xaukoa. Hoi ja kusteu zen bezala dena goian daude, grifoan, eta une bihar du, ure sartu, eta te. Kontinuamente. Eoten aldire bi ordu, igual, korrinti gabe. Ez da aska ustutzen. Baino bihar duzu kontinu eduki. Bai. Bestela eritasun aldeetik handa, izaten da beti eritasun bat sartzeko arriskua edo tratamentu berexiak ematen dire? Hemen normalki eritasune txikitan onjoa erten dio, da saprolegnia erten dena. Erduen, tratamentu etzu formon xoabe ematen dio, eta bezeainak horik ez, igual kloramina ere ematen dio tratamentu iska bat, baina normalki hastean o 10 egunetik. Man, eta txikitik ez bali maduzu problemak, hoi eozen azindetan bezala. Txikitik japatzen maduzu martxan, ure geota ubekio gaten da. Eta, hemen aurten gainera oso suertian gaude, ez dugu guandalik izan, eta erduen urtzikinek oso kaltegarria da. Kontumaten zate oso txikia dire, eta erduen urtzikinek tortzen mazaiote, agailetan eta txikitzen zaiote loia, eta erduen, ure garbitzen den bezala, iten dio tratamentu iska batzuk man, eta, holaxe, anti hartu edigu, hainbertz urtez, eta gutxi gora bera, atetzen dugu, bitxoa gatzinet. Aipatu zu, bazkaia automatikoki ematen duzuela, ezagit ze sistema da, nola funtzionatzen du, bera badakizeko puro eman, ze sistema du? Bai, horre daka, erleku txiki bet, oai ikusiko dugu, eta erduen tela gibela bota. Biltzen gara horra, eta... Oai erdie botaia dauke, goizian patu baitugu, baina hau oso erresa da. Hau gibela bota, tela hau, eta unako erlekunei maten dio martxa. Eta horre egiten du bildu, eta gero
pentsue partitu bakotxari bere eskutxo bat o eskutxo terdi, eta gero honek iten du beresi ezker eskuin. Ola kaja batek baliotu bi askantzat, terduek. Ten hori bilduz bezala, iten du pentsue bota, eta ja pentsua da bere gize flotantia, uste zuen nola da hon flotian, eta bustitzen delik, gaten da poliki lurrera, o solara. Terduen ja beurek ohartzen dire nola pentsu eroitzen den, eta lotzen dire jata. Goziak erakusten dabe, majo. Normalki, oten dire gainan, uste zuen nola dauden atzineko punten, hoi seinale ona izeten da, bakizu. Gibelia malima zauden, igual izeten aldien, pues, bueno, motielka, o zerbait infekziona txikion bat, o zeo zer izeten altzutena, baino. Hor daudeli goian, majo, konten. Horun nahiko sistema sentzioa da, ez? Azkenen pentsua emateko eta funtzionatzen du. Bai, oso sentzioa da, eta funtzionatzen du arrontungi, Pruebak eta leno eskuz biharrian, aixe numeroak leno gelditzen ziren beti hola flako atzuk, ez dutenak ikesten datera eta zera, baino guai, kasi egunetik ikesteute gehienak daten. Gero ere, pentsua, bazka ezaugarri berezi batzuk beharko ditu izan, ez? Pentsu berezi bat, izokinintzako da, ja, razione berezi bat osatua. Bai, hau nola amorrintzat eta izokintzat berdina da, baino pentsue oso garestia da eta ona. Normalki izeten da, zera, peskaduen irinekin inekoa. Peskaduekin irine, peskadue arraina azitzeko, hoi ala da. Gabriel, ikusten dugu berroi urtetako esperientzia ikusten da, ez, azkenean, gogokin aritu zara beti ere, urtero gauza antzekoa dire, eta, gustora, ez, azkenean zure salsau da, ez? Bertze gauzerik ez dut zauntu, bizi bai, denetan, baino, anti hartu ginen, eta jubiletu arte hemen seitu harko dugu, eta zein bazu. Osongi, betiko moduan ere eskerrak eman zuri, ez? Azalpen guztia hauek emategatik. Espero demoraldia ongi joatea eta ere arrantzalea konten egotea, ez? Beurentzat aigara lanian. Uste dugu baietz. Beti harrapatzen duzte, hemen hasiko izokiek, harrapatzen duzu eta, gugo pozik, gure lana, horrentzat da. Eskerrik asko, esan dagoa eta beste bat arte. Bale, esker mila eta hurrengo arte bai. Honetan, Iruritara etorri gara eta Zaldubi poligonoan badakizue Arozberri kokatzen dela, nirekin Jesus Urrutia dugu eta Jesus ikusten dugu, badakigu gaur egunean urra jarraitzen dela asko erabiltzen, etxeetan da, joera handia da berriz lurko sua, kozina ekonomika dena delakoa berriz ere berreskuratzea, eta horren inguruan zuek ere aurreratuak zabiltzate beti ere, tresneria izan duzu beti egurra lertzeko, eta aski pollita eta beresia, ez? Bai, guk egurra esatzeko beti izan ditugu profesionalak, ez dara, makilonak, traktorekin ibiltzeko, motor gasolezkoakin, elektrikoak, baina motor azkarrak. Oden makina hau da, makin bat berria, oso ongi egina da, bai, 17 tonelako potentzia dauka egurra lezteko, eta unen abantaila da, remoke baten gainean joaten dela, bere motorra gasolinezko badauka hor, orden berak bomba hidroliko ibiltzen du, eta bantaila erramezela da, auto batek ematen ardu nahi duen tokirat, egurra mozten du, lertzen du, eta gero behar ezitxeat etortzera da, orden batet betati bezereztu traktore beharrik, ez du joz beharrik transportatzeko. Zuen asmo ez dakit, saltzeko dago, alokatzen alda ere, ze helburu duzue? Bai, saltzeko da, baina alokatzi ere bai ongi da, porque honi zeldiz etxe batek aten ardu bi egunteko, egun bateko, bai, eta gure idea pixkat hori izango zen ere, bai.
Tresneria asko, nekazaritza eta beltzantzareko arroz berrein, ezagite zozer gehiagoa ipatzekotan nola, berezitasunik? Bai, betiko makina ditugu, bai, egun lezteko, baina, igual bereziten arnuen orko makin berde hori, bai, hor bi makin badira. Ejemplo bezala, hoi jazen da traktorien paran aurrean, bai, eta oso abantaila handia du, berak barimedu bazkan agazteko mezkladora deitzen dena, bai. Orden horrek bola hartzen du eta goratzen du mezkladora gainean, eta gero gaineko kutxiloarek ebakitzen du, eta bi pusketan erortzen da nagazteko makin hortarat, eta orden berei lana haunitz aurrerazten dio, eta lan gutiago inazten dio. Abantaila handia du, bai. Hasieratik ja dana bitan banatzen delikan, hobeikio nahasia geratuko da gero. Bai, eta gero, aize arreixago da puskatzea beretako makinendeko. Horren edatu, beste izetar duten badu lo 5 minutuan agazten, bezunekin duten du erdia, hori da, bai. Dozein traktoreri gehitzen zaio, behar du gutxienez ja, tamaina batekoa, koskorra behar du zen, o? Ez, pala bat ibiltzen duen makin bat, nola bola ibiltzen duen makin trator bat, izatadu iruten tamar urtetik, barkatu itamar zalditik goiti, bai. Songi, bazuek betiko moduan, arroz berrein tresneria denetarik izaten duzue, traktoreak eta hori betiko moduan ere, eta iruritan izateaz gain, Iruña sarrera horretan ez, arre inguru hortan ere hor zaudet ere, eta nire Iruñan nekazaritza, Iruña inguruan nekazaritza horrendikan, bada ez, ja, hiritik hurbil gaude, baina beste konzeptu batekin behar bada ez. Bai, egia da, dena zelaia dira, makina handia dira, zerealista dira gehienak, bai, eta bai, makin desberdina ditugu, bai. Songi, Jesus, eskerrik asko eta beste bat arte. Nahi duzen hartzio, mire eskertzuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi!